Zenbat talde ezagutzen dituzue, bakarrik mutilez osatua. Eta orain, zenbat neskena, bakarrik nesken taldea, zenbat ezagutzen dituzue? Azkenean gizartean emakumeak jasatzen dugun, eduki ditugun gauza guztiak eta hor sama guzti horiek ez dezkula askotan aurrera egiten, ez? Eta gure parte artistikoa benetan heltzen eta aurrera egiten. Ze berbiztu dituzte, guain dela denbora asko pixkat lo zeuden sentimentu batzuk eta grina batzuk eta oraindik gauzak egiteko daudela, bai gazteok eta bai hain gazteok ez garenok, ez? Nik ezagutzen ditunak baino emakume gehiago daudela, musika mundun, horrek harrituta utzit. Haindik ere gutxi dira, baina batzuk gaude eta hori puntu positibo bada.